Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektuari EAJak eta PSEek eren egun aurkeztutako 26 zuzenketetatik batek hautsak harrotu ditu. Hizkuntza ereduak jaso dituzte hezkuntza akordioan eta hezkuntza lege proiektuan ez bezala. Hori horrela Euskal Herria Bilduko programa zuzendari Peio Txandianok agerraldia egin zuen atzo Donostiako egoitzan PSEri eta EAJari zuzendu zitzaien eta eskara bat egin zien zuzenketaren inguruko bertsio bat eta bakarra eman dezatela. Hain justu zuzenketaren bi bertsio ikusten ditu koalizio abertzaleak, batetik PSEko idazkari nagusieneko Anduezarena, zeinak uste duen aipatu emendakinak lagunduko duela Euskadin ez ezartzen hizkuntza eredu elebakar bat eta bermatuko duela euskal familiek aukeratu ahal izatea beren seme-alabek zein eredutan ikasiko duten, eta bestetik Otxandianoren ustetan Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratzen bertsioa dago, zeinaren esanetan EAJak eta PSEek aurkeztu dituzten zuzenketek aurretiaz ezarriak dauden hizkuntza eredu horiek garatzeko eta eguneratzeko aukera jasotzen duten. Arratsaldeon guztioi, ordubiak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unean, gaurkoan hezkuntza legea hizpide. Laster entzungo ditugu aipatu alderdien azken adierazpenak, lehenago baina sindikatuen ikuskera ekarri gura izan dugu lerrobuetara, izan den Mikel Lakuntza elaren idazkari nagusia izan da, gaur gurean gonbidatu nagusi gisa eta berak halaxe erreparatu dio Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen bueltako ezbaiari. Hemen ez da sorpresarik izan. Hasiera batetik ezagutu dugu lege honen asmoa, elkarrizketan ere egon gara sailburuarekin, hezkuntza sailburuarekin, eta esango nuke hasiera batetik ikusi ditugu hemen zeuden gabeziak. Horregatik esate dut azkenengo egunotan izan den kamika hori, guretzako ez da sorpresarik izan. Hasiera batetik bagenekien hemen funtzioan dagoena da asmo bat betikotzeko egungo eredua. Eta hor oreka batzuk behar bada bilatu nahian, adostasuna eman da batez ere orokorkerietan. Esa bezala laster helduko diogu bueltan eguneko argazkiari, lehenago baina bada besterik Donostiako administrazioarekiko auzietako bat zenbakiko epaitegiak baliogabetu egin du. Cristian Lai taldari Korrugados enpresa Azpeitiko egungo kalekuan berriro irekitzea galarazi zion udal dekretua. 2021ko irailean enpresa horrek herrigunean zuen jardueraren iraungitza erabaki zuen udalak dekretu bidez. Extremadurako taldeak erabakiaren kontrako helegite jarri zuen eta epaiak arrazoia eman dio. Orain edonola ere, Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak baieztatu du errekurtsoa jarriko dutela. Korrugados Azpeitia enpresa Gallardo taldekoa zen eta 2013an itxi zituen ateak 300 langile zituela. 2020an Cristian Lai konpainiak erosi zuen taldean eta bere asmoa Gipuzkoako lantegia berriro irekitzea zen, Eusko Jaurlaritzaren eta Gipuzkoako Aldundiaren babesa zuen horretarako. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek eta amiantoaren biktimen elkarteen federazioak salatu dutenez, Espainiako gobernuan amiantoaren biktimentzako konpentsazio funtsa indarrean jartzeko epeak urratzen ari da. Ez hori bakarrik salatu dute gobernuak eman nahi dituen kalte ordainak ez direla legean adostutakoak. Agiri bateratu batean azaldu dute gobernuak oraindik ez duela indarrean sartu legea garatzen duen erreglamenduan. Legea 2022ko urrian onartu zen eta aspaldi gainditu zen, horretarako zuen 90 eguneko epean. Gizarte Segurantza Ministerioak egina du proiektu bat, baina salatu dutenez legearen espirituaren kontra doa, besteak beste oso kalte ordain ekonomiko urriak jasotzen dituelako.
Eta Espainiako gobernua tarteka aipatutan, politika arlora salto urrian bilerak areagotzea adostu dute Pedro Sánchez PSOEren hautagaiak eta Yolanda Díaz Sumar koalizioko buruak. Espainiako gobernua osatzeko Espainiako erregaren mandatua laugarren aldiz jaso ondoren Sánchezek atzo abiatu zuen alderdiekin bilera erronda, bere inbestidurarako babes bila. Hala Yolanda Díaz Sumar koalizioko buruarekin izan du lehen hitzordua diputatuen kongresuan datorren astean bestalde. Gainerako alderdietako ordezkariekin bilduko da Sánchez. Vox errondatik kanpo utziko du, behin baino gehiagotan esan baitu eskuin muturreko alderdi batekin ez duela ezer negoziatuko. Aldiz, Sánchez lehen aldiz bilduko da Euskal Herria Bildurekin inbestidura baterako babes bila. Gurera etorrita politikarloko lerroburuekin jarraiki foru hobekuntzaren erreforma aztertzeko lantaldea osatuko dute. 2019ko akordio programatikoan jaso zen lantalde bat sortuko zela foru hobekuntzaren berritzea aztertzeko, baina azkenean ezer egin. 2021ean foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaidaren testu inguruan lantaldea sortzeko konpromisoa onartu zen gehiengoz Nafarroako parlamentuan, baina azkenean ezer egin. Iaz estatutuaren 40. urteurrenean aukera hori aipatu zen berriz, baina antzera azkenean ezer egin. Legealdi honetako akordio programatikoan berriro ere ekinaldi hori abiarazteko asmoa jaso zen, eta inbestidura saioan Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariak konpromiso publiko hori hartu zuen. Oraingoan gainera sozialistek ezin izan dute gai hori gehiago atzeratu. PSNek Euskal Herria Bilduk gero abaiketa zurekin Nafarroak lantaldea osatzeko eskara erregistratu baitute parlamentuan azkenean. Euskal Autonomia Erkidegora salto PBko presidente Carlos Iturgaizek eren egun jakinarazi zuen erreleboa emateko garaia iritsi zaiola, eta badu jada nork ordezkatu Arabako aldun nagusioi eta Espainiako Kongresuko diputatu Javier de Andrés da Genovakoen oniritzia duen hautagaia. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako PPkoek azaroaren 4an egingo dute erabakiari oniritzia emateko batzarra Gasteizen. Gauzak horrela, EAeko PPko zuzendaritzak atzo goizan egin zuen bilkuran, eta bertan halaxe mintzatu zen Iturgaiz. La historia de este partido la hemos grabado juntos con letras de oro y sangre. Y hemos resistido al intento de que desapareciésemos política y socialmente en nuestra tierra por parte de los terroristas etarras y sus acólitos incrustados en organizaciones políticas proetarras. Bizitzan etapa guztiek dute hasiera eta amaiera. Eta amaiera emateko unea iritsi zait. Lekuko hori Euskadiko Alderdi Popularraren buru den beste pertsona eta talde berri bati uste. Nazioartera begira ordea Europako Batasuneko estatu kidetako barne ministroek 3 urte eman dituzte blokeko migrazio eta asilo legeen erreformak eztabaidatzen. Azkenean atzo adostu zuten migraziorako itunean negoziatzeko falta zuten azken puntua. Hain zuzen migrazio krisi posible bati aurre egiteko nola jokatu zehazten duena. Kulturarloari heltzeko gurera bueltan jakina da dagoeneko abenduaren 6tik 10 Fantasia da lelopean egingo dute Durangoko azokaren 58. aldia. Aurten ere, hementxe espero zaituztegu. Euskal kulturari bultzada emateko asmoz. Durangoko azoka
jendetsu eta aberatsa izatea, horixe da gure fantasia. Osteguneko lerroburuak aipatuta iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea, Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak kazetariei erantzun die gaur, Eusko Legebiltzarreko osoko bilkura zela eta korridoretan hezkuntza legeari buruz EAJak eta PSek egin duten akordioa azalpenak emateko. Atzo esandakoa berretsi du, adostutako zuzenketen bidez eredu elebakarra ez dadin bermatzen da, eta familiek eredua hautatu dezaten ere bai ala, eta atzo Euskal Herria Bilduko Peio Otxandianok eskatutakoari erantzun dio, bertsio bakarra dago Anduezaren esanetan. Eta euskararen legearen baitan eredu linguistiko batzu daude. Punto. Eredu horiek eta denok horrela ikusten dugu, gaindituta daude edo. Ditugun ereduak mantentzen dirala eta hortik aurrera aukeria emoten dezuela ikastetxeei bere proiektu linguistikoan, marko juridiko hortan edo eredu horietan barne, bere proiektua egiteko. Alderdi sozialistak ez dio trabarik jarri hezkuntza akordioan adostutako helburuei. Eta orain, esaten ari da eredua blindatu behar diela. Zoritxarrez, hemen interferentzia politiko koiuntural partidista gehiegi ari dira sartzen jokoan, eta hori oso larria da. Lege honek buelta egin behar duela gobernura eta gobernuak berriratze egin beharko lukeela. Guretzat nondik hartu ez dago. Bestaldetik hezkuntza eta euskararekin lotu da ere Beskoitzeko ikastolak erantzun politiko bat eskatu dio herriko etxeari, zehazki isolatu dute herriko etxeak oztopoak jarri dizkiola etengabe ikastola eraikitzeko proiektuari, eta erantzunik ezean mobilizazioak egingo dituzte. Bada ikastolez euskaren ofizialtasuna aldarrikatzera hots egin dute Nafarroa oinezen antolatzaileek asteazkenarekin aurkeztu du Etxarrei Aranazko Andra Mari ikastolak datorren igandeko festa. Gozatzeko eguna izango da urriaren 8, bai egitarauarekin, bai paisaiarekin, eta ziur gaude eguraldionarekin ere bai. Aldarrikotzeko egun bat izango da, baita ere, euskarari bultzada handia emateko eguna. Urte osoan, euskararen erabilera sustatzen aritu da Andra Mari ikastola, han hemen zirikatzaile 11 jardueren bidez erabilera berpizteko. Eta igandean ere, Nafarroa oinezen egunean, festan milaka lagun bilduta euskararen erabileran sustatzaile izan nahi dugu. Eta euskararen bueltakoak izpide ditugula bada besterik Euskal Herrian euskarazek euskaltzale independentiston topaketak egingo ditu asteburunetan Bilabonan euskararen errepublikaren eraikuntzan ekarpena egiteko asmoz. Erne Egitaraura. Hiru helburu nagusirekin antolatu ditugu euskaltzale independentiston topaketak. Batetik, prozesu euskaltzaleak eta burujabetzaren aldekoak elkar nola elikatu edota indartu dezaketen hausnartzeko. Bestetik, euskalgintzaren erronka berrien inguruan hausnartu eta horiek euskararen errepublikaren norabidean kokatzeko.
Eta azkenik, euskaltzale independentisten komunitatea saretzeko eta indartzeko. Honekin politika arlora egingo dugu saltu jarraian, izan ere Iruñeko udalean giroa nahiko nahasita dago. 3 hilabete dira Kristina Ibarrolak alkatetza lortu zuenetik, baina nekez zaio gainerako alderdiekin adostasunetara heltzea. Horrela geroz eta gehiagoren ahotan da balizko zentzura mozioa. Ordea Sánchezen inbestidurara arte ezinezkoa da hori. Iruñeko udaleko egoera geroz eta jasangaitzagoa da. 100 egun baino gehiago pasada, Kristina Ibarrolak aginte makila hartu zuenetik, eta ez dago modurik bertze alderdiekin akordioetara iristeko. Argi dago, Iruñeko herritarrek gehiengo handi batekin bozkatu zutela aukera aurrerakoien alde. Baina Ibarrolari bere 9 zinegotziek eta alkate izateko zerrenda bozkatuena izatea ekarri zioten alkate. Antzigabe noski, PSN-eri esker ere lortu zuela alkatetza. Azken honen abstentzioagatik. Bueno, yo creo que acabamos de empezar la legislatura y veremos cómo seguimos caminando. Bueno, todas las cosas pueden reconducirse. Veremos a ver cuál es la voluntad del gobierno del Ayuntamiento de Pamplona. Zentsura mozioa mai gainean dagoen gaia da beraz. Gauzak horrela, azken egunotan badirudi aldaketa gerta litekela udalean. Baina noski, beti ere Pedro Sánchezen inbestidura saioa eta gero. Aldiz, Gasteizko udaletxean legegintzaldi honetako lehenengo politika orokorreko udalbatza ospatu da goiz honetan. Maider Etxebarria alkateak hurrengo 4 urtetarako gobernu programa aurkeztu du, trantsizio digitala, berdea eta sozioekonomiko aurrera eramateko asmoarekin hartuko diren erabakiekin. Oposiziotik Euskal Herria Bilduk politika ezkertiarrak hartzea eskatu dio gobernuari eta Elkarrekin Podemos eta PPek eduki errealik gabeko programa dela baieztatu dute. Maider Etxebarriak alkate moduan zuzentzen duen lehenengo politika orokorreko udalbatza ospatu da Gasteizko udaletxean. Alkateak legegintzaldirako gobernu programa aurkeztu du 3 ardatz nagusiekin: justizia soziala, hiri lehiakorra lortzea eta kalitatezko zerbitzuak garatzea. Ziurtatu egiten dizuet gobernu honek oso argi dituela gure agenda gidatu behar duten lehentasunak. Hala erakutsi dugu agintaldiko lehenengo minututik bertatik eta atsedenik gabe jarraituko du lanean hiriaren alde, horixe eskatzen baitigute herritarrek. Iragarritako erabakien artean, Txagorritxu auzoko lorategi bati Miguel Angel Blancoren izena ematea, 100 segurtasun kamera inguru instalatzea hirian zehar, edota Anbisa udalurak kudeatzen dituen enpresaren digitalizazioa. Honekin batera, adimen desgaitasuna duten 14 pertsona kontratatzeko enplegu publikoaren eskaintza egingo dela iragarri du ere. Programa jaso eta gero, Euskal Herria Bilduk Partidu Popularrarengatik aldentzea eta politika ezkertiarrak hartzea eskatu dio gobernuari. Elkarrekin Podemos eta PPek bere aldetik edukirik gabeko programa dela baieztatu dute. Gure ustez, badago aukera egungo norabidea bideratzea eta politika ausarten eta aurrerakoien aldekoa apustua egiteko. Y seguimos sin novedades, nada nuevo en marcha, ningún proyecto iniciado. Ez daukate legealdi honetarako gobernu programarik. Ez dituzte gasteiztarrok aurre egin behar diegun arazoei irtenbidea eskaintzen dizkieten ekimen sakonarik aurkeztu. Oposizioaren taldeek kritika hauek garatzeko aukera izango dute ostiralean. Politika orokorreko udalbatza berriz biltzen denean. Bada arabatik Bizkaira Gorroñok ez du Gernikako alkatetza utziko ordezkoa anaia dela bermatu arte. Gernika tiene que saber que si yo dimitiría,
Habría que hacer un pleno para nombrar a Iñaki. Un acuerdo es una decisión tomada en común y es para que la cumplan las dos partes. Gernikaldekoak ala bada besterik lurraldean, Usansoloko batzorde kudeatzailea eratu dute gaur maiatzan 28ko emaitzak oinarri hartuta. Hau bakarrik hasi da, orain beste gauze batzuk egin behar doguz, eta hemen egongo gara. Eta Bizkaitik Gipuzkoara gastronomia eta ingurugiroa hizpide Donostiako Manteo Zemoria berdegunetan Bask Kulinari Zenterren egoitza berria eraiki nahi dute. Zeresan handia izan du azken hilabeteotan eta herritar asko kexu dira. Bada azken berria da Donostiako udalak Bask Kulinari Zenterri lizentzia ematea onartu duela Udane Arbeo. Donostiako tokiko gobernu batzarrak onartu du Bask Kulinari Center fundazioari ematea obra handiko lizentzia gastronomi open ecosystem eraikina eraikitzeko hementxe bertan Manteo Zemoria berdegune honetan. Horrek esan nahi du egun edo eta aste gutxi barru obrekin hasiko direla. Goek duen helburua da hiri barruti bat bultzatzea, helburu duen espazio fisiko bat osatuz, eta bertan besteak beste gradu ondoko gedak, produktu eta zerbitzu berriak garatzeko laborategi eta tailerrak, coworking eremua eta erakusketa eremua eta ekitaldiak egitea izango ditzateke. Helburua esango nuke berrikuntza bultzatzea dela. Eta nola hori, zientzia eta ikerketaren bitartez, berrikuntza, produktu berriak, zerbitzu berriak garatuz, ekintzaileekin lan eginez, ekintzailei lagunduz, eta baita ere gradu ondoko hezkuntza garatu nahi dugu, master berriz, aurre ikusten ditugu 7 master berri bultzatzea, gai desberdinetan, osasun arloan, jasangarritasunean, zentzumenen inguruan, digitalizazioaren inguruan, orduan, jarduera nahiko zabala da, helburua ekosistema bat sortzea da berrikuntza bultzatzeko. 2020an hasi ziren proiektu hau lantzen eta bi ardatz zituzten aurretik, eraikinaren harira hirigintza ikuspegia, udalari dagokiona eta bestetik gastronomi open ecosystem proiektuaren edukia zehaztea. Hirigintza ikuspegitik oso prozesu konplexua da, behar diren onarpen guztiak lortzea. Herritarren artean arrabotsa sortu du afera honek. Manteo Zemoria berdeguna kenduko diotela salatu dute eta gaineratu espazio publikoa udalak enpresa pribatu baten esku utzi duela doainik. Azarratuta nagoela zeharo, baina, ez dakiz lortuko dugun zerbait. Beharrezkoa, niretzako ez da beharrezkoa. Badagoetan goian da, hainbestetuki izate dute badaudela hori egiteko. Toki inguru badaukagu, horrelakoa, hemen hiri beharruan eta kantzera dute. Nos da un poco pena. Pienso que igual habría otro sitio más adecuado para poder poner ese espacio del Bask Kulinari. El poco espacio que hay que mantenerlo. Herritarren kezken aurrean Bask Kulinariko zuzendariak argitu nahi izan digu eztabaida hori ez dagokiola berari. Ez da gurea eztabaida hori udal mailako prozesu bat izan da, gurea edukia da. Eta kritikak aintzat hartuta eraikin berriarekin berdeguna mantenduko dela azalduna izan du. Eraikin berde bat da, goiko sapaiak suposatuko du hiriarentzat eta auzoarentzat parke bat. Mantenduko dira momentu honetan egiten diren jarduerak bertan, aisialdirako, txakurra pasiatzeko, edozein gauzetarako gaur egun egiten dira posible izango da egitea.
Gauzak horrela udalak dagoeneko lizentzia onartuta obrak azaro aldera aste aurre ikusten dute. 18 bat hilabete izango dira, ondorioz, bastakit, 2025ko apirilean edo bukatuko dira obrak eta hasiko gera lanean erekin berrean. Udalerrien bueltakoak hala albistegiarekin bukatu baino lehen, kulturarlotik bada zer aipatzeko hainbat lagunek agoz kontatutako istorioak bildu ditu Uxue Alberdik Belarriko Kilkerra liburuan adi. Belarriko Kilkerra kontakizun liburu bat da, baina liburu honetan jasotzen diren istorioak eta pasadizoak ez ditut nik asmatu, beste norbaitek kontatu dizkit. Ahoz kontatutakoak belarri zentzun eta idatziz eman ditut liburu honetan. 60 istorio biltzen ditu liburuak, naiz eta 100-dik gora entzun ditudan, eta mendebeteko tartea hartzen dute istorio horiek. 4 ataletan banatu dugu liburua, lehenengoak Marrubi lapurretan izena du, eta bertan biltzen dira inozentziarekin, gaztetako bihurrikeriekin, jolasarekin, okerkeriarekin lotutako istorioak. Bigarrenak Zerurako eskailera izena du, eta bertan aurkituko ditugu heriotza, katabutak, gorpuak, umore beltza batez ere. 3. atalak Minaren gela izena du, eta atal honetako pasadizoek eta anekdotek zerikusia handiagoa dute barruko minarekin, elkarri ematen diogun tratu onarekin eta batez ere txarrarekin. Eta 4. atalak Ispilua izena du eta gorputz fisikoari egiten dio referentzia. Bestaldetik Afrikalia jaialdiak bere azken egunetan sartu da. Gaur sekzio ofizialaren 4 film izango ditugu ikusgai, horien artean David Konstantine zinemagile mauriziarraren Jua euskarazko azpitituluekin. Gainera, unibertsitatean Rashid Abubakar Idrisu aktivistak zuzendutako Afrikako klima aldaketari buruzko eztabaida jasoko da ez galdu. Eguneko berriak ala gaurkoan Mitxel Akuntzaela sindikatuko idazkaria izan da gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia eta egin diogun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian ez galdu. Erdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Mitxel Akuntza, elako idazkari nagusia. Kaixo Mitxel eta ongi etorri. Egunon, Naiara, eskerrik asko. Hasiko gara, hezkuntza legearen bueltakoekin azken txanpan sartu da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen tramitazioa. Lege proiektuari azken zuzenketak egin zizkioten aste honetan, PSek eta EAJak akordioa lortu zuten, eta akordio horretan lehen jasota ez egoen kontu bat jaso zuten, hizkuntza ereduen sistema jasotzea. Besteak beste, EH Bilduk salatu du gidoi aldaketa bat egon dela, eta testuinguru ikusita ez dakite elatik zein da egiten duzuen balorazioa. Guretzako hemen ez da sorpresarik izan. Hasiera batetik ezagutu dugu lege honen asmoa, elkarrizketan ere egon gara sailburuarekin, hezkuntza sailburuarekin, eta esango nuke hasiera batetik ikusi ditugu hemen zeuden gabeziak. Horregatik esate dut azkenengo egunotan izan den ez dakit, kamika hori, guretzako ez da sorpresarik izan. Hasiera batetik bagenekien hemen funtzioan dagoena da asmo bat,
betikotzeko egungo eredua. Eta hor oreka batzuk behar bada bilatu nahian, adostasuna eman da batez ere orokorkerietan. Eta oso orokorra da, legea, zehaztasun gutxiko lege bada, eta zehaztasunik ez dagoenean orduan hasten dira interpretazioak, baina guretzako hau ez da gauza berri bat izan, guk hasieratik esan dugu, eben ez dago aurrepausorik murgiltze ereduan, ez dakit norbaitek ikusi dituen, baina guk behintzat ez du ikusi eta legeak ez dio alakorik ez, eta guk argi eta garbi esaten dugu, hemen bi hizkuntzak erkidego hontan ofizialak diren bi hizkuntza horiek ezagutzeko murgiltze eredura jo behar duzu, nahita nahi ez, hori baldin bada asmoa, ez. Ez ditugu ere aurrera pausoak ikusi, sare bakar batera jotzeko bidean, ez. Gu planteatzen dugu transizio bat egon behar dela, ardatz publikorontze joateko. Eta beste gaietan ere ez, eta lan baldintzetan ere ez, guk horregatik ikusten duguna da, hemen sailburuaren bidetik eta gobernuaren asmoa beti izan dela betikotzea gaurko eredua. Izan ere, hainbat eragileek salatu dute sistema publiko pribatua betikotzen duela hezkuntza lege honek eta horrez gain, kasu honetan, euskara ez duela ardatz. Hori dela eta, hilaren 29 Euskal Eskola Publikoaz Arro Plataformak manifestaziora deitu du. Ez dakitelatik manifestazio hori besteko asmoa duzuen. Antxe egongo gara, egokia irutzen zaigu aldarria eta gure aldarriekin bat egiten dugu, eta antxe egongo gara. Bestetik euskaraz Donostiako epaitegietan hasi zen atzo administrazioaren lanpostuak egonkortzeko prozesu biren euskaren eskakizunaren aurkako epaiketa zein da egoera? Hemen nik uste dut euskararen egoerataz hitz egiten dugunean gure ustez bi arazo nagusi dauzkagu, bi tamalez askoz gehiago dira, badakit, baina instituzioetaz hitz egiten dugunean guretzako bi dira arazo nagusiak. Eta bat da, gaur egungo estatus juridikoak ez duela bermatzen euskararen edapena eta euskararen normalizazioa hainbat arloetan hori ikusten da, halako epaiak datozenean, eta edonork, normalean UGT eta sindikatuaren UGT eta komisionesen bidetik etortzen dira elegite horiek, ez baian jartzeko, edozein udaletxeak hartu dituen erabakiak euskararen normalizazioan, ez? Orduan, gaur egungo estatus juridiko honek ez dauka inongo bermerik udaletxeei eta instituzio batzuei bidea emateko normalizazio horretan. Hori da bat, ez? Eta ikusten dugun bigarren kontua da ere, batez ere Eusko Jaurlaritzari egiten diogun kritika bada, ez dagoela ausardi politika bat aurrera joateko. Eta hori ikusten da, beste, oraintxe hitz egin dugun hezkuntza lege horretan, ez dago asmorik horretan gehiago aurreratzeko, ez? Orduan, marko horretan mugitzen da gaur euskararen egoera, eta hor daude besteak beste, dauzkagun mugak, ez? Eta gure ustez hemen hein handi batean ere konponbidea etorri behar da presio sozialetik. Kontseiluak dituta dauka manifestazio bat, gure ustez manifestazio hori oso garrantzitsua da, erdigunean jartzeko ze egoeretan gauden euskararekin. Amiantoa hitz egingo dugu orain, atzoko egunean albiste batzuk izan genituen amiantorekin lotuta, besteak beste, amiantoren biktima baten familiari 150.000 euro baino gehiago ordaintzera zigortu dituzte Sidenor eta Kofi Bakasa. Horrez gain, Madrilgo gobernuak amiantoren funtsa ez duela indarrean sartu oraindik, eta bestetik Jaurlaritzako laneko sailburu ordeak argitu zuen osalanek eta ikuskaritzak Beasaingo kafeko amiantoren kasuarekin jardun zutela, jakin bezain laster. Hiru albiste hauek entzunda zer duzu esaterik? Asko, eta amiantotaz hitz egiten dugunean oso gai latzetaz hitz egiten dugunean, ez oso sufrimendu asko dagoelako horren bueltan. Zuk aipatu duzu irabazitako sententzia bat ez dia bide erraxak izaten. Asko kostatzen da, eta enpresak normalean jotzen dugunean epaitegietara eta hori salatzen dugunean oztopo aldituzten, oztopo guztia jartzen dituzten, aurrera egin ez dezagun, ez? Eta
hori esateaz gain, diote, enpresen oposizio edo blokeo horretaz etzaiteaz gain, hemen badago ere hartura instituzional bat, zuk aipatu duzu, hemen badago eta onartuta dago Espainiako parlamentuan lege bat amiantoren, fondo bat amiantoren bueltan desamintazioa egiteko, eta beste behin ere ikusten duguna da, hori ez dela martxan jartzen, eta eskasa zela, esan gu gere garaian hori aztertu genuenean, ikusten genuen, hemen asmo hona da, baina funtsa oso eskasa da egiteko hemen egin beharko genukena, ez? Eta amiantorekin gainera pasatzen dena da, horrek duen uzten dituen ondorioak urtetara ikusten direla, orain kafen zuk aipatu duzun bezala, ikusten ari garen bezala. Ez kafen ze gertatu da. Kafeko nabe batean eman ziren, atea ziren adierazle batzuk oso altuak amiantoarekiko, eta enpresa planteatzen zuena zen jarraitzea lanean, eta guk esan gero, kuidao, kontuz, aztertu behar da lantegi osoa, langile guztiak barne hartuta, langile zuzenean kontratutako eta azpikontratako langileak, eta eskatu genituen beste neurri batzuk, beste neurketa batzuk egitea, eta horrek ikusi zen beste nabetan ere bai, ematen ari zela adierazle txarroiek, ez, eta horrek azkenean, albidetzen, albidutu zuen gelditzea enpresa, baina agerian uzten du berriz ere, enpresaren asmoa ze izaten da alako gaiak kudeatu berri denean, beti lehenestea produkzioa osasunaren gainetik, gehienetan. Bestetik, Mitzel, Glabistak 240 langile kaleratzeko espedientea aurkeztu du joan den astean, bestalde Mekanerreko enpresak itxiera iragarri du eta 148 langile kaleratzea izango du ondorio, zer egin daiteke itxiera hauen aurrean eta kaleratze hauen aurrean, zer egin daiteke? Bai, hemen itxiera hitz egiten ari gara, jatorria esango nuke ezberdina dela, baina bietan ikusten dena da badagoela aukera bat enpresa horiek produkzioarekin jarraitzeko. Osea, ez dago itxiera bat, ez hemen objetiboki hau itxi behar da, ez dagoelako eskaerarik edo dena delakoa, ez? Hemen Glabistaren egoera lotuta dago multinazional baten posizioarekin, ez duelako saldu nahi, hor dauden terrenoak, eta horrek oztopatzen du, hori, badago inversore bat, hortan sartu nahi duena, baina esatu da guk ez dizuegu salduko, ez? Eta orduan, geratzen zaiguna da, presioa instituzionala ere bai, borroka sindikalaz ari gara, baina deitzen dugu ere bai Eusko Jaurlaritza hitz egitea gauza horietaz eta presioa ere enpresa horren gainean jartzeko. Eta gero hau ere lotuta dago Mekanerren egoerarekin bezala, Mekanerren enpresa rentablea da, baina erabakitzen dute istea, ez, halako enpresa batek erabakitzen duelako, ez. Eta egun lan erreformarekin, hain ona zen lan erreformarekin, saldu ziguten lan erreforma horrek ezin du ezer egin halako egoaren aurrean, ez. Eta guk horregatik kritikatu genuen, hemen behar da lege bat oztopatzeko eta zailtasun guztia jartzeko halako enpresei. Bestela geratzen zaiguna da borroka sindikala zailtasun guztiekin, Gainera, Mekanerren kasuan, lege reformak zehazten du, 6 hilabete horiek igaro arte, enpresak ez duela zertan batzordearekin bildu behar, eta horrek modu batean edo langilei kalte egin aldiez, ez dekote elkarrizketarako modu bat. Eta batez ere asmoa oso garbi uzten duela zertara doazen eta determinazio oso zuzena dutela, ez? Eta, konfiatu behar dugu, geratzen zaigun azkenengo karta horretan, ez? Da gure presioa eta borroka sindikal horretan. Beste bi enpresen kasua jarriko dizkizut, batetik ArcelorMittalek urte bukaerar arte luzatu du aldi baterako erregulazio espedientea, eta bestetik Gasteizko Mitzelinek bere ekoizpena murriztuko du, argudioak dira eskaerak jaitsi direlako, baina horrez gain multinazionalak lantegi horretako langileen gana konfiantza galdu duelako. Bai, bi kasu ezberdinak dira, ez? Michelinen kasuan oso garbi ikusten dena da, hau da esaten duguna bezala gure hiztegi sindikalean klasiko bat. Klasiko bat, enpresen mehatxuak eta txantaiak ikusteko enoraino iristen diren. Eta hemen gogoratu behar da, Gasteizko lantegia
talde baten barruan dagoela, estatuko beste hainbat enpresekin, eta hor negoziatzen direla beraien lan baldintzak. Azkenengo hitzarmenean UGT eta Komisionesek dute gehiengoa gainontzeko enpresetan, eta azkenengo negoziazioan Gasteizko lantegiek esan zuen ez zegoela ados, hor planteatzen zen hitzarmenarekin, eta beste KPIa bermatu behar zela, baina nola ez diren gehiengoa talde osoan, azkenen UGT eta Komisionesek izan nahi zuten planteamendua zen gainendu zena, ez? Eta orduan zer esate dut, guk hemen erabaki nahi dugu, hemen bizi gara, eta gure lan baldintzak hemen erabaki behar dira, eta hori da, okerazpa naiz, bihar eta astelenean bozkatuko dela enpresa horretan, ez? Eta hori da, zuzenean jasotzen duten erantzuna, ez? Konfiantza falta, mehatxua, eta behar enpresa hauek jokatzen duten egiten bezala eskaerekin eta lankargekin, eta beti izateitu alako presioak, Volkswagen, Mercedes, zenbat eta handiago, gero eta ikusgarriagoa izaten da txantaia, ez? Eta Arcelorren kasuan, horre gertatzen dena da, ereak, normalean erteak, kasuntan, lotuta daude egoera koiunturalei aurre egiteko. Hau ez egiten dute, azkenengo 10 urtetan, kasi urtero dituzte egin dituzte alako erteak, eta badago hori modus operandi bat koiunturala izan beharko lukena, strukturala bihurtzeko. Eta kasu honetan ere bai, Arcelorren, UGT, Komisionesek eta USOk oniritzia ematen diote enpresari, eta hau da gehiengo langilei ezartzen zaiena. Urkulluk azken hilabetean sindikatuen kontra jo du, batez ere elaren kontra boterea zaretela, adierazi du Urkulluk. Bai, nahiko adierazgarria da, ematen du orain deskubritu duela, baina bait sindikatua ezagutzen baldin bada, ezaugarri horregatik ezagutzen da, hori ez da berria, ez? Baina behar bada, Urkulluk duen arazoa, gu esaten dugu bezala, gauza, esateituen gauzen artean esaten du ere bai, nonbait ere, eraiki digula egonezin sozial artifizial bat, ez? Eta guk ikusten duguna realitatea, eta ikusten duguna haserre soziala da, haserre sozial hori, ikusten dugu oso erreala dela, ez dauka ezer artifizialik, ez? Eta lehendakariak hemen zer egiten du? Desbideratzen du kasu honetan arreta, arazo hoietaz hitz egin ez dezagun, eta lehendakarientzat arazoak ez dira izaten, hain zuzen ere arazo sozial horiek, baizik eta arazo horien kontra antolatzen garenok. Ikusgarritasuna ematen diogulako arazo horiek, baina arazoak hor daude, guk ikusgarritasuna ematen diogu, eta zerbait gehiago eta importanteago, konpontzeko bidean jartzen dugu hainbat sektoretan greben bitartez etortzen direlako lorpenak, ez? Eta oso ikusgarria da, ez dute kurso hau hasi denetik, doan tokira doala, gure kontra egiten duela, greben kontra egiten duela, eta esaten duela hemen ez dakizen bat konspirazio dauden, beste errealitate bat, marrazteko errealitatea begibistan da. Eta hau ez da elak asmatutako errealitate bat. Jendeari galdetzen zaionean hitz egiten du osakidetzari buruz, hitz egiten du etxe bizitzari buruz, hitz egiten du ere bai pobreziari buruz, eta Eusko Jaurlaritzak berak ere dauzkan inkestetan eta ikerketetan ikusten dena da, herri honetan, kasu honetan, Euskal Autonomia Erkidegoan, pobreziak gora egin duela 2,5 puntu azkenengo 2 urtetan. Eta orduan, nik uste dut lehendakari pasen zaiola da, egun oso baldin bat zaude inguratuta enpresarioz, enpresa handiko zuzendariaz eta halako jendetaz, azkenean bukatzen zu beraie bezala hizketan. Eta hori da, inondi batean pasatzen zaiona, errealitatetik deskonektatuta dagoela. Urriaren 25ean sektore publikoak greba izango du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta egun horren bezperan hezkuntza publikoan ere grebara deitu duzue, baina labek ez du grebaldi hori babestu. Bai, gure ustez labek zaila du azaltzea zergatik ez duan greba horretara, salbuespen bakarra delako, greba dauzkagu zerbitzu publikoetan, greba dauzkagu unibertsitate publikoan, greba dauzkagu ere bai, kasu honetan, irakaskuntza publikoan, ez? Eta hemen ze pasatzen da, labek akordio bat duela, akordio bat egin zuela gutxiengoan, beste talde batekin, interino taldea, Eusko Jaurlaritzarekin. Eta akordio hori guretzako oso eskasa da.
gutxiengoan egindako akordioa da, baina gainera eskasa da. Eta ez ditu gaur egun hezkuntza publikoan dauden arazoi heltzen, ez? Orduan, sektorean zer ikusten du dagoela, haserre bat, dagoela ezin bat, konponbideak behar dituela, eta labek kasutan arazoa dauka, akordioa sinatuta dauka, eta ezin du akordio horren kontra jo, baina arazoak hor daude, ez? Eta zer pasatzen eta zerbitzu publikotan oroar eta hezkuntzan edo osakidetzan, azkenengo hamarkadan 20% galdu dutela erosalmenean. Behin-behinekotasuna 59an dagoela. Eta planteatzen diren opeak, lan-deialdiak oso eskasak dira, eta kasu batzutan, sektore batzuten, langile, behin-behineko dauden lauetatik 3 ez dira sartuko ope horietan, ez? Eta gero daude lankargak, eta daude planifikazio falta ikaragarriaz. Orduan horrek normala denez haserre bat sortzen du jende askorengan. Eta herri honek duen gauzarik onena, guk bintzat balioan jartzen dugu aldugun aldioro, da jendea mugitzen dela, jendea mobilizatzen dela, eta grebara jotzen duenean grebara jotzen duela gauzak konpontzeko, ez? Eta hori da gertatzen ari dena. Eta grebe, azaroaren 30erako greba orokor feministara deitu da, elak deialdi hori babestu du, zain sistema publiko komunitario baten alde, greba batzordeak antolatuko dira lantokietan, imaginatzen dut dagoeneko lanean zaudetela, zela handoa. Bai, berok eta lanetan, ez, nik uste hor gaudela, greba orokor bat antolatzea, bat erresa lan ikaragarria dago, militante asko implikatzen dira, erabaki asko hartu behar dira, eta erabaki asko gainera eragile eta lagun askoren artean, ez? Eta esango nuke hor gaudela, eta guk beti balio emana izan diogu greba honi. Hein handi batean ere lotuta dagoelako gure eguneroko borrokaekin, ez? Hemen Bizkaian ez dela, inbeste greba sektorial bat egin genuen, residentziako langileekin, etxez-etxeko langileak ere bai grebatan daude, hainbat herrietan, eta hainbat sektoretan, Gipuzkoan ere on ginen, aste honetan Araban, residentzien greban gaude ere bai, eta gure ustez zaintza erdigunean jartzea beste da, hitz egitea zaintza profesionalizatu horietaz. Eta gaur esan behar dena da, hori instituzioetatik egin dena urteetan izan da privatizatzea eta ahalik eta lan baldintzarik okerrenak ezartzea. Gainera, joan den ikasturtean alduntze kolektibo bat egon zen, hainbat lan gatazka egon ziren, asko askatu ziren, hala ere oraindik batzuk askatu gabe daude, eta alduntze kolektiboaz gabiltzanean, batez ere sektore feminizatuetan eman zen alduntze hori, eta, aipatu duzu, ezta? Baste honetan bat artean, Arabako Zaregoitzetan greban daudela, nola doa egoera? Ostalaritza ere, atzo bertan hemen, Bizkaian, beste sektore feminizatu bat, hein handi batean. Nola doan negoziazioa blokeatuta dago. Nafarroan ere egoera berdina dugu, eta gure esperientzia da gauza sektore feminizatutan tamalez akordio onak lortzeko gehiago sufritu behar dela. Hau errealitatea da. Eta esperientziako oso garbi uzten digu orain begiratzen badiogu pixka bat hitzarmenak sinatu diren, oso argi ikusten da, sinatu direnak sektore maskulinizatuak direla, sektore pribatuaz, ari naiz. Eta hemen geratzen zaiguna da, orain, hori erresidentziak, etxez-etxeko sektorea, ostalaritza, komerzioa, garbiketak, horiek geratzen dira, patronalak nahita blokeatzen dituelako. Patronalak nahita blokeatzen ditu eta horrek eskatzen duena sindikatu hori da ahalegin berezi bat, batez ere desblokeatzeko. Baina besteetan lortu dugun bezala gu baikor gara, badakigulako azkenean grebak emate dituela bere fruituak eta batzutan greba batzuk luzeagoak izaten direla, sindikatuak nahi dugulako eta are gutxiago langileok, ez? Baizik eta enpresak hala erabakitzen dutelako, ez? Baina, esango nuke hor badagoela albiste hon bat, aurten bagoazela ustegen nutiuna baino greba sektore gehiagotan hitzarmenak lortzen eta ni baikor nago sektore hiekin ere bai. Enpresen etekinak metatzen joan diren heinean gainera langileria pobretzen joan da.
Izan ere, erosa ahalmena asko galdu da azken urtean, eta horri buelta emateko borondate politikoa ezinbestekoa da, izan patronalarena, izan erakundeena, ez da? Bai, guk esaten dugu, orain aztertzen baldin badugu egoera ekonomikoa, daukan ezaugarririk nabarmenena da, pobretze fase batean gaudela, hori ikusten da, ez bakarrik KPI-ren eragina aztertuta elikagaietan, ez, baizik eta ere bai, etxe bizitzaren egoera hartuta gertatzen ari na interes tipoekin, eta hartzen baldin badira bi elementu horiek oso agerian geratzen dena da hori pobretze fase batean gaudela, eta hein handi batean aukera politiko bat delako. Hau oso garbi geratu da Europako Banko Zentralak egindako azkenengo adierazpenetan, esaten dutena da jarraituko dutela interes tipoak igotzen, rezesio bat bilatzen dutelako, eta langabezia igotzea nahi dutelako. Hau horrela esan dute. Eta bakarren batek esango du, baina, bueno, nola, iteke hori, hori da. Pensatzen dutelako eta ondorioztatu dutelako, langabezia bajua denean, sindikatuok gaitasun handiago dugula jendea mugiarazteko eta soldata igoerak lortzeko. Baina soldata igoerak ez daude inflazioaren arrazoien artean. Espekulazioa eta enpresek lortzen dituzten etekinak dira. Eta urtetik urtera ikusten duguna, aztertzen ditugunan mundu ekonomikoan zagertatzen, ikusten duguna da, enpresa handiek geota gehiago, marka guztiak hausten ari dela etekina lortzerakoan, ez? Testiburu horretan, orduan, erreforma fiskala ezinbestekoa da gurean, fortuna handien zerga, ez da? Besteak beste, esan nahi dute, hemen gu planteatzen dugunen aldaketa fiskal bat, planteatzen duguna da sakoneko aldaketa fiskal bat, ez ikutzea bakarrik tipo bat, ez? Gu prest gaude hitz egiteko IRPF-ei buruz, tramo altuenetan, baina batez ere zentratzen gara enpresen gaineko zergan, eta zuk aipatu duzun bezala bai, gehien dutenen ondare horietan. Eta hemen aztertzen baldin bada, garrai batean orain dela gutxi egin genuen azterketa bat, ikusteko benetan enpresek zenbat ordaintzen duten. Enpresek lortzen dituzten etekin horietatik zenbat datorren gero ogasunetara. Eta hor ikusi genuena zen, batez besteko zazpian gaudela. Eta guk planteatzen duguna da, behintzat egon behar dela interes tipo minimo bat, gutxieneko tipo bat, 25%. Honek zer esan nahi du, irabazten dituzten 4 euroetatik, behintzat bat ogasunetara bideratu berko luketela, baina begibistan da oso urruti gaudela errealitate horretatik. Eta hau lotuta dago, sindikatuak etengabe egiten duen salaketarekin. Hemen ikusten duguna da, botere politikoaren, nonbait ere, menpekotasun baten, esan da, interes politikoen edo botere ekonomikoen menpedi ari direla interes potere instituzionalak, ez, potere politikoa. Eta hori hola denean, gaientzen dira hauen interesak eta hauen nahiak eta gogoak. Eta Sanchezen inbestiduraren atarian gaude, Jaurlaritzako hauteskundeak ere izango ditugu gurean ikasturte honetan, horiek langileen eskubideen aldetik eragiteko modu bat izan daitezke? Guk ez dugu konfiantza handirik izaten alderdi gehienek planteatzen dituzten proposamenetan ez daudelako guk eskatzen ditugun aldarriak. Eta ez ditugulako ikusten guri gustatuko litzezkioken aldaketak, ez? Hori esan da, nik uste dut ere, begibistan geratzen dela da, ezin dugula zer espero, obintzat aldaketa strukturalik urrengo hilabetetan, ez? Eta bukatzeko, iganden urtean hainbat lan gatazka egon ziren, ikasturtea ere bero hasi da, hainbat lan gatazka, grebekin, protestekin, urrengo hilabeteak nola aurre ikusten dituzue? Esango nuke aurtean eta iaz ikusi genituen bezala, ez? Askotan aipatzen zaigu, zuek nola egin dezakezue, nola hitz egiten duzue hain arrotasun horrekin grebari buruz. Guk normalean eskatzen duguna da elkarrizketa, negoziazioa eta akordioa. Hori da guk beti planteatzen duguna. Baina ze pasatzen zaigu, lehen egon gara izketan zerbitzu publiko buruz, sektore feminizatuei buruz, horietan
patronalak ez badu nahi, patronana, pribatua naiz, publikoak, ez badu hitz egin nahi, ez zaigu beste bideri geratzen. Guk ez da bai da, gusten zaigu, eta elkarrizketa, eta negoziazioa, baina blokeatzen digutena zer egiten du. Ez gara etxea joango, orduan esan zagoizue, gu hemen gurea borrokatzeko gaude, ez? Eta orduan planteatzen du mobilizazioak eta grebak. Eta esperientziak esaten diguna da, lehendakariak berak esaten du, ez? Bueno, nola ulertu daiteke hemen soldata handien dazkan erkidegoan greba gehien egotea estatuarekin alderatuta. Horregatik, hain zuzen ere, soldata handiagoa dira, borroka sindikal bat eta grebak hemen egiten direlako, eta batez ere gaitasuna dagoelako, netzako hori da importantena. Gaitasuna duzunean horrek dena aldatzen du. Ez bali magozu, gaitasunik nekez aldatuko duzu ezerrez. Eta horregatik beti esaten dugu, hemen herri honetan dagoen gauzarik onena da, hori aktibo sozial eta sindikal hori ere, bai. Eskerrik asko gurean izateagatik gaurkoan, Muritze Lakuntza, elako idazkari nagusia. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Zuei, eskerrik asko. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak. Edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Mugikorrik inoiz ez, tolestu daitekenik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Erronka berri bat dugu Euskaldunok. Makinei, teknologiari, adimen artifizialari. Euskara irakatsi behar diegu. Lurralde berriak irabazteko. Gure bizimodua hobetzeko. Milaka ahots behar ditugu. Mundu digitalean ere, euskaraz bizi gaitezen. Batu ditzagun gure ahotsak teknologiari euskaraz irakasteko. Gaitu.eus. Sartu eta eman zure ahotsa. Ongi etorriak hemen saiora, amatasuna eta feminismoa uztartzen arilkatzen gora bera gabiltzan saioa. Eta gaurkoan gonbidatu berezi, elkar ezagutu dugun, elkar ezagutu dugun gonbidatua daukagu gurekin. Baina asko batu gaituena, zakigu noiz ikusi entzungo duzuten gaurko saioa, baina jakizue gaur udaberriko zaparra eder bat erori zaigula denoi gainean, eta horrek asko batu gaituela. Horregatik gure gaurko itxura. Bai. Eta ongi etorria eman eta gero Mirenek egingo du aurkezpentxo txiki bat. Gaur zertaz jardungo garen, zertara lagunduko diguzun hausnartzen, elkarrikin zer hausnartuko dugun gaur. Hori da. Saio bakoitza makizute, amatasunaren erpin edo ikuspegi ezberdin bat landu nahi dugula, eta gaurkoan. Oraindik ere, ainoikoa zaigun bikote harremanik gabe ama izatea erabakizuen Maitanek. Guraso bakarreko familiek gora doazela berresten dute datuek, baina familia mota horretako familien errealitatea ikusezina zaigu oraindik. Guraso bakarreko familia hitz egitea emakumea hitz egitea da. Amatasuna hitz egitea da. Beren bizitzei eragiten dieten politikaz hitz egitea. Eta beraien seme-alaben eskubideak gure gizarte sisteman duten mendekotasun egoeraz hitz egitea ere bada. Guraso bakarreko familien 80% baina gehiago emakumea da heldu bakarra. Eta honek beharrezko egiten du guraso bakarreko familiaren gaiari genero ikuspegitik heltzea. Horregatik eta horretarako dugu gaur hemen Maitane, ongi etorri berriro ere. Esker mile. Azteko zer moduz? Ongi, zipetu baina ongi. Eta gaurkan hori, ondo pixkat azaldu dugun gisa, gurasotasun bakarra, baina kasu honetan amatasun bakarraz pixkat arituneko nuke zurekin, hori baita zure kasua. Zure kasuan zerk animatu zintun ama izatea? Ama izan nahi izateak.
hoi bezain sinplea, nahiz eta jakin nahi izatea zenbaitetan ez dela aski, eta nahi izatean gibelean gauza batzuk, amatasun batzuk ez dela zilegi eta bidezko, Hoi mai gainean patuz, nire kasuen ama izan nahi nuen aspaldiskotik, eta argi nuena zen ama izan nahi, baino bikotik ezpanu, bakarrik izan nuela, hoi ere argi nuen. Nire ez, igual haunitzek ama izan nahi dute, baina ez baute bikotik iberatiten dute, edo bakotxak bere realidadea du, edo bere egoeran arabera eraikitzen du bere familia edo ingurue. Nire kasuen nik nahi nuen, eta argi nuen bikote gabe izanen nuela. Baina argi izan nuen bezala, duda izan dut beti, eta gaur egun ere aurra izan ta gero, naiz eta izurrikitu. Duda hoi badut, zenbateraino den nik libre erabakitakoa ama nahi izatea, izan nahi izatea, edo zenbateraino den gizarteak andre izateagatik nire egin